mailan eta barne diseinuan konkretuki, gai orokorra zen liburutegi bat sortzea eskolako Glassroom honetan. Batez ere landu beharreko atalak dira ideia orokor bat sortzea, kontzeptu bat sortzea, funtzio eta programa espezifiko batekin uztartzea. Diseinu grafikon aldiz, pakaien sakondu dugu eta sortu behar zuten monograma logotipo antzeko zeozer, eta gero kolorearen erabilera, marrazketa artistikoan landu izan dituzte botanika ilustrazioak, kutxa edo trokelen eraketak baita ere, volumeneko irakasgaian, ariketa oso aberatsa geratu izan da azken finean. Motivazio aldetik erronka bat da jakitea baita ere, erakusketa bat egongo dela, baina horretaz aparte irakasgai guztiak parte hartzen dutela.